Zuberoako ahots berezienak eta gozoenak diskoa atera du. Beti da orain hiltzeko ez gero edo bihar. Beste kantari eta musikari askorekin elkarlanean ibili eta gero, Mali Ollenartek bakarka egindako lehen diskoa du, Ari Biru. Zugan izateko ibai eta mainire. Delibero bat hartu dute ez dakitxuxen oaindik, baina elkarre, ene izenean jartzen zela, baina hau da, nik ez nuen bakarrik eginen. Eta hau da, elkarrik ilanko historio bide labur bat. Apirileko eretasun ordigaria. Juancho Zeberioren musika moldaketaz eta Pello Ramirezen eta Txema Garcesen instrumentuen soinuen laguntzaz, Mali Ollenartek berak idazitako olerki batzuk kantatu ditu. Ez da nik egiten dakidan gauza hoberena, insatu dut gauzatxo bat jartzea baina. Nik nahiago dut beste batzu idatzitako testua oso erresago kantatzen ditut, niago onak baino. Apur bat hiltzeko. Ari Biru abesti bilduma osatzen duten 11 kantu gehienak Itxaro Bordak eta Carlos Linazasorok idatziak dira. Zure musu bat. Ni gutxienez entzuten dudanean baiten diskoa, irudiak ere sortzen dauzkit, eta azkenean bakoitzak sortzen ditu behartan ditun gauzekin irudi desbardinak, eta sortzen aldituzu egun batean gauza batzu, eta handik eta hilabete bat berantago beste gauza batzu ere bai. Zure musu bat, apur bat hiltzeko. Ari Biru diskoak Zuberoara Mali Ollenar biziren txokora bidaiatzera gonbidatzen gaitu. Baina gaztetatik kantatu izanagatik, zuberotarra ez da eroso sentitzen jendaurrean abesten. Beti zaila izan da hori, da, hasi ginen lagun batekin kantu xaperketa batea, hortik aitzina jendeak alde egiten zautan bakarrik kantatzeko, eta pixkanaka urteak pasatu ditut, onartu gabe eta azkenean pixkanaka ikasten hasi naiz. Niretzat ez da, hain beharrezkoa jendeain aurrean kantatzea. Da, jendeaikin kantatzea bai, baina ez aitzinean. Ni gustatzen zait jatetxe batean, Baskaldo ondoren, dena batean kantuzatzea. Ikusiko dia beri. Daniel Kalparsorok iaz egin zuen Euskadiko turismoa bultzatzeko iragarkiari ere, Ollenartek jarri dio ahotsa. Egun, Pirineoetako kantari adierazgarrienetakoa da. Ez naizan beste konturatzen hortaz, eta gehi ez diot importantziarik ematen. Ni bezala asko kantatzen dute, baina ez ditugu ezagutzen. Eta gue lana litzateke haien ezagutaraztea. Aberasgarria da hemen entzutea hango gauza batzu, eta gukan ere entzutea hemengo gauzak. Azkenean denek irabazten dugu horrekin. Zuberoatik hegoaldera ekarri du ahotsa Mali Ollenartek. Datorren astean Gasteizen aurkeztuko du Ari Biru diskoa. Astelenean gaueko 9:00 izango da Matxete plazan. Apur bat